gaur Superfestan aurkitzen gara eta jendeak interbiuatuko ditugu. Ongi etorri gaur Superfesta da, beraz hemen ditugu aur hainitz ikusten duzien bezala, eta badira atelier hainitz, makiaja, makazketa. Nola soaiten zu gako giroa? Bizki untsa da. Bada giroa! Superfestan gira, ahemanak sortzen ditu elgarrekin eta super. Nola zenitzen zirezte? Untsa? Prest pinpilin baten egiteko? Bai. Kaixo denei, hemen gaude Superfetean eta horren urtean etorri, aurten ezingo ez zulako etorri eta soberan gira.